Haupa, kaixo, ongi etorri nire kanalera, ongi etorri Mario Kart Deluxe 8ra. Gaur kontan, ingoiteu ja DLC-ekin hasiko gauztet, aspaldi naizela jolasten. Azkenekoz grabatu nunen bastante denboa pasada. Eta kotxa aukeratuko dugu, eta hau edia DLC-ak. Oain gontan ingo dugu hau, arrautzana eta Copa Cruising. Animal Cruisingen kopa. Horrekin hasiko gea eta gero hurrengo kapituloan grabatuko dugu hau eta gero online batzuk, iruditzen bat zaizue. Hasiko gea ja, kopa honekin eta bidatuko dugu momentu bat kapturadora nola dagoen. Zagarazoak ematen dizkit, grabatzen nahi da. Onlineen egin dituzte azken aldaketa batzuk objetutan da bastante aldatu da. Eta nire zibili esan diate. Probatu beharko dugu. Nire pantalla, Yoshi. Venga, 3, 2, acelera, tope. Venga. Kusirtzea ez atajo indeten ez. Hau dela, pantalla hau da kurbak, mierda. Gaizki hain naiz, Platano horratzen jarrita, gauza osko laurdina botatzen, betikoa. Jamak txamponak bazkau. Tartia behintzat atatzen nahi naiz, Pixka, ata diet. Ondo horrela. Hagola pasadena zuzen. Oso ondo guaz. Txampona beste irentzai tokatzen. Eman ingo jate. Eta ez pasatzen. Beste oskola bat aiate. Ondo guazela. Ja iraztu. Ez dut oso altu itzin. Bukaran gaudela. Txampon guztekin. Ondo. Mola gozada da, hurrengo gora. Bidatuko kapturadora. Hau da salto kadena, nentzait asko gustatzen. Pixkat aspargarra iruditzen zait. Hau da, guatzezaten moton jolasa, nesen zeuna. Hola salto katazala. Berdina da. Tarte pixka eta gaieia.
Tximista. Eman. Jode, ja jandet. Hostia, te oskolik bota, Ez aurrekoan ez hemen. Oskol urdina esan edet, Bale, mamuak, kendu dit platanoa. Beste baneka. Vale, guain bota jate oskola. Bastante tarte atari, así que... Distantzia asko dakar. Fijatzen bazate mapan. Venga, bomba botakoek, baina ez egingo, ezer lertu daia. Ondo. Bale, pantalla pila gustatzen da dragoiana. Ikusiko zera politia da. Dia dela kurbak, hola itxik. Eske, ja... Esku hartu egia daga, joko hontan. Baina buelta eta kriston tartea atari, Bale, oskola. Eta zer pasatzen. Bale, beste oskola, eman dit. Txampona beste egin zaitokatzen. Bete zer ikusten. Legu ziratek emate jate, Bale, hor. Ondo. Niantzian baka, Toat. Vale. Ya está, gurea da. Ondo. Bueno, eta horreko pantailara goaz da, hau da F0 nola da? Bai, F0 uste dela. Pantaila ez zait asko gustatzen. No, bueno, inbar da. Da azkarra, oso azkarra, bai, F0 da. Ez da mola guztin turboak daudela. Bigarrena, jarri nahi momentu baten
Horratzean baka donki, Vale. Ondo. Bagoaz, azkenako vuelta. Bueno, partida eta iat gutxinaz. Vale, oskola urdina botatzen begatea hau dakar. Gora gailua. Bota indiate oskola, Kaka. Bueno, igual dillo. Kopa gurea da, nire izarrekin. Ederra emaitza ikusiko deu. Hortxe arrauntz kopa, gurean. Bueno, eta beste kopara jungo gehan, beste DLC-ko kopara. Vale, hau betikoa, eta kopa korusina ingo deu. Pantalla batzu politia dira, ez da zopez. Bueno, bat ez da politia. Eta lehenengoa dia 7 huelta ikusiko zuazen motxaran, eta pixkara lokuron. Bueno. Hau da, bakarri ikusteana da, ez da bestei. Bueno, ya lehenengoa jarri naiz. Vale, vuelta bat. 7 dira, Eta azkena egin bida. Azkenak ja hor dihoazti. Ja hurra tengo ya. Ez dejan platano bat. Eta hori de, kasi. Pero kontuz, izarrak indi joala, txokatu. Tximista jaman dit. Eta horiek ez dira txikitzen. Nini joala beharko lehenengo. Azkenako vuelta. Ondo. 15 puntutxo. Musika jartzaitu urduri pixkat. Vale. Hau da atzaitena gustatzen. Eta gitira bat zikotan hemen, Bastante gaizki ematen zaitu. Onlinean behintzat hemen bastante gaizki. Dena da gazta bat izango balitz bezala, gauzati dago platano bat. Sinorrez da pasa.
Ya chocat. Vale. Gaizki, joder. Bueno, tartea cae, Vale. Limatu dut, horrein guantan ebai. Ondo. Ondo. Vale, gurea. Vale, oengo pantalla politxa da. Oen tokatzena, baso baten bezala da, zuaitz batetik igotzea olako zoz, Hau da, bai. Baso magikoa da. Venga.